Gustatuko litzaidake txapa askorik ez hartzea, eta azaltzea purtsu bat nola egingo dugun gaurko ikastaro hau. Hegaztiari buruz, baina saiatuko naiz aldanik eta praktikoena izaten. Zuek ere, aukera izan dezazuen, zuen etxeetatik eta zuen ordenagailuetatik, atera dugun lehiotxo honetan, hemen ikusten duzue, Urdaibaiko Biosfera Reserban erdi-erdian nago, eta hemendik zuen heleraztea, zuen etxeetara, hegaztien mundu hau, ezta? Atal bi edo hiru izango ditu saioak, dena zuzenean egingo dugu, orain momentuan konektatuta zaudetenak, behintzat, zuzenean dela ikusiko duzue, eta horretarako erabiltzen dugu guk daukagun kanal berezia, edo zuzeneko kanal hau. Urdaibai Bird Center izatez hegaztiei buruz eta hegaztien migrazioei buruz ikertzen eta divulgatzen dabilen Bizkaiko zentro bat da, hemen Gautegi Zarteagan bertan kokatuta, eta gure erramintetariko batzuk dira teknologia berrien bitartez, adibidez webcamen bitartez eta programa berezien bitartez, baduran eta gure inguruan ditugun kameren bitartez, jendeari beraien etxeetan arte ere hegaztien mundu hori heleraztea. Lehiotxo bat sortzia, ontsi zuek ikusten duzu moduan, lehiotxo bat, baina naturara eta noski hegaztietara, kasu honetan. Duela dia denporatxo egon nintzen hitz egiten ere antolatzen duenarekin, eta komentatu nion, gustatuko litzaidakela ere zuek parte hartzea. Horretarako, zuek fijatzen baldin bazarete, gure zuzenekoan sartu baldin bazarete link horiekin edo esteka horrekin, ikusiko duzue alboan chat bat dagoela, eta chat horretan denok alduzue hartu parte. Nik chat hori irakurri egiten dut, hemendik, beraz, zuek galderaren bat baldin badaukazue, edo dudarik baldin badukazue, zalantzaren bat, dana delakoa, chat horren bitartez jarri alzarete, komunikatu alzarete nirekin. Saioan lehenengo eta behin aurkezpen txiki bat egingo dut hegaztiari buruz, baina saiatuko naiz ez izaten luzea eta astuna, ze gaur hemen hegaztiak ikusteko aukera izango dugu, aukera zuzenean ikusteko hegazti horiek. Beraz, lehen esaten hasi naizena, antolatzaileekin eta hitz egiten nengoela, komentatzen zidaten, zelako perfila zeneukaten ikastaroan zaudeten guztiok, ezta? Bai irakaskuntzan, edo hainbat perfil desberdin ikusi nituen zeudela, eta esan zidaten zuk, eman ikastaroa hegazti buruz ezer jakingo ez balute bezala. Baina, klaro, niri hori kostatu egiten zait, ze nik badakit, behintzat mundu honetan, animalia edo fauna talde batzuk oso ez ezagunak direla, baina hegaztiak gutxiago edo gehiago nik uste dut gizaki guztiek dakitela zerbait hegaztiei buruz. Eta, nik uste dut apostu bat ere egin genezake, baina esango nuke, hemen zaudeten guztiok, gainera erraz, esango zenidatela, hegaztien 10 izen. Horrela da. Agian, esaten baldin badizuet, narrastien 10 izen esatea, segurunik gehiago kostatuko zaizue. Esango banizueke, anelidoen edo zizareen 5 izen esatea, niri ere kostatuko litzaidake. Kakalardoen 10 izen, asko kostatuko litzaidake ere. Baina, hegaztiak dira animalia batzuk gure inguru guztian daudenak. Hasi, ipar polotik eta hego poloraino 5 kontinentetan. Ez dizut azalduko ze ezaugarri dituzten, danok dakigu batzuk hegalaria direla, lumak dituztela, jantzita daude lumekin, dibertsitate oso altua daukate hegazti horiek, eta behitu hau da zuzenekoa, ointxe inguruko baserrikoa dabil traktorarekin, eta hori ere entzungo dugu zuzeneko honetan, ze den hartzen du kamera honek. Eta esaten egon naizena, dibertsitate handi daukate, eta oso erraz ikusten diren
animaliak dira. Hasi gure, ez dugu zertan joan beharrik horrelako natur parke batetara, horrela baso galdu batetara, hegaztiak ikusteko, ez, gure etxetik irten da atarian bertan, hegaztiak ikusteko aukera izango dugu. Batzuk beste batzuk baino gehiago, klaro, hirietan bizi direna gutxiago, hala eta guztiz ere, aukera handia dago hirietan ere badaude basoak, badaude jardinak, badaude sastrakak, badaude hegaztiak bizitzeko lekuak, orantxe erakutsiko dizuedan moduan. Herrietan bizi direnak, agian aukera gehiago, ze beti daukate alboan nolako basotxo bat, edo baserri inguru bat, edo dan alakoa, horretan, dibertsioagoak izango dira, eta gero, badaude beste leku batzuk, adibidez, hau, Padura inguruak, kostaldeak, eta zuetariko asko gainera biziko zarete horrelako lekuetan, eta dagoen dibertsitatea izugarria den kasua. Gaurko saio honetan, saiatuko gara purtxo bat, nola ikasi daitekeen hegaztiekin. Eta nola ikasi genezaken basoan hegaztieri buruz. Nola behatu behar ditugun, nola entzun behar ditugun, ze, noski, orantxe momentuan ni entzuten nago, hegaztiak entzuten nagi. Entzun. Hortxe, momentu batetan, txonta entzuteko aukera izan dugu, hortxe, txinboak entzuten ziren, baina hori da apurtxo bat entzuten jakitea, eta noski, hizkuntza hori ezagutzia, hegaztien hizkuntza, bakoitzak, berea, espezie bakoitzak, eta gero saiatuko gara horrelako gauza ezagun batzuk erakustea, ze gaur niri interesatzen zaidana da zuek ez ikastea hegaztieri buruzko gauza guztiak, ez noski. Hori ezinezkoa da, hori ez da existitzen horrelako pilularik hartu eta ja momentu batetik bestera edo ordubiko saio batetan hegaztieri buruz dena jakitea. Ezinezkoa da, ez hegaztiekin, ez xomorroekin, badakiz xomorroekin ere ibili zaretera, ez talandarediarekin ere, eta hegaztierekin are gutxiago ere. Komentatuko dutzuet, munduan 18.000 hegazti espezie aurkitzen ditugu. Barreiatuta esan dizuete 5 kontinentetan zehar. Dira, animalia batzuk 5 kontinentetan agertzen direnak, itsasoetan agertzen direna, mendi tontorretatik eta desertuetan arte agertzen diren animalia espezieak dira hegaztiak, edo fauna mota bat da. Hasi txikienetatik, adibidez, erreretxoetatik, txepetxa, denok ezaguna egingo zaizuena, gero gaina sorpresatxo bat daukadala uste dut, hasi txepetxetik eta arranorik handienetar arte. Dibertsitate izugarria. Baina nik ez dudana nahi da zuek dibertsitate horrekin nahastea. Ez, guazen gaur fijatuko gara batez ere espezie batzutan. Egingo dugu kiku praktiko bat, guk nola egiten ditugun jarraipenak hegaztiekin ikusteko, horretarako ikusten duzuen nola kanpoan jarri dugun hemen mahai bat, eta mahai honetatik saiatuko naiz, gaur nire kideak lagunduta, hemen ikusten dituzuen poltsatxo honetan dauden izaki horiek erastuntzen, identifikatzen eta askatzen. Hemen Urdaibai Bezenterretik guk normalean hegaztia jarraitzeko hainbat metodo erabiltzen ditugu, bat da behaketa zuzena, zueri azalduko dizuedana, basoan eta nola ibili bazareten hegaztiak behatzeko, eta entzuteko noski, Beste metodo bat erabiltzen duguna da erastunketa zientifikorena, gero azalduko dutzuet, saltotxo batetan, eta hori gustatuko litzaidake erakustea. Eta gero, ikastaroaren edo saio honen beste ataltxo batetan, zuzeneko kamerarekin saiatuko gara ikusten inguruan ditugun beste hegazti batzuk. Eta bueno, nik txapasko gehiagorik ez dizu esartuko, hau izan daulako aurkezpen apurtxo bat, behintzat neure aurpegia ikusteko, pena da nik zuena ez dudala ikusten, pena da, baina zuen gauzak bai irakurtzen ditut, eta hemen adibidez Maialenen mezuera ere irakurtzen dut txatetik, bera zuek ere edozein galdera izan ezkero badakizue, animatu eta aurrera. Nik goi momentu batetan, minutu bat, emango dirazue, joango naiz, nik montatuta dukagun set berezi batetara, eta handitxik berriz, kaskoak hartu, eta zuekin jarriko naiz kontaktuan,
saio honekin jarraitzeko. Konforme? Ontxe arte. Eta hemen aukazu berriz ere, zuekin, baina orain honetan ez duzuen aurpegi ikusten. Ikusten duzuena da, gutxi gora bera, esango genuke, egingo dudana da apurtxo bat mikrofonoa jaitsiko dut, ze hemen tratora justu hasi da oraintxe lanian, hemen alboan, kasualitatea hori ere, baina bueno, hemen jendeak ere lan egin behar du, beraz, hementxe. Eta orain, egingo duena da, sartuko naiz, zuzeneko kameran, eta hemendik, ja, dagoeneko, zue guztiokin, saioa hasteko prest. Segundotxo bat, ia kargatzen zaidan, ordenagailuen gauzak daude. Listo. Ontxe kargatuko zait, perimeran. Beitu, nik orain azalduko dizuet, nola funtzionatuko dugun, saio honetan. Alde batetik, ikusi duzue, beste set bat daukagula, hemen, Urdaibai Berzenterren kanpokaldean jarrita, gero, egitarau praktiko hori jarraitzeko, hegaztien eraztunketa hori jarraitzeko, eta hemen, orain, barrutik, nik egin dudana da, hemen, Baduran, nik erakutsiko dizuet, non nagoen, hemen dago Urdaibai Berzenterra, eta guk hemendik egiten dugu lan. Hementxe bertan, daukagu jarrita beste set bat barruan, eta hemendik manejatzen dugu Baduran kokatuta daukagun zuzeneko kamera bat. Kamera bat, zuzenean emititzen ari dela, orantxe momentuan, agur ikusten dudan, bai, zuzenean emititzen ari den kamera bat, eta saiatuko naizela kamera honekin, zueri, hemen inguruan dauzkagun gauzak erakusten, baina batez ere saioaren azalpenak ematen. Gaurko saioa badakit dela naturan ikasteko saio bat, eta basoetan eta gure inguruan bizi diren biztanle hoiek hobetotxo ezagutzeko saio bat, hegaztiak. Hemen ikusten duzuena da, kontutan izan behar duguna da gainera, lehen esan dudana, ez da, hegaztiak edozein ingurutan da biltza. Edozein ingurutan, hasi gure etxetatik, hiriguneetatik, eta, eta nola ez, basoetara. Baina basoetan ere, segun eta ze baso mota daukagun, hegazti batzuk ikusteko, ala beste batzuk ikusteko aukera izango dugu. Segun nun bizi garen ere, Araban bizi baldin bagara, edo Mediterraneo isuraldian bizi baldin bagara, Nafarroa hegoaldean, Araba hegoaldean bizi baldin bagara, Bizkaia eta Gipuzkoan ikusten ditugun beste hegazti batzuk ikusteko aukera izango dugu. Baina denak izango dira hegaztiak eta denak izango dira guk behatzeko modukoak. Euretariko batzuk oso ezagunak, hauntxe ikusiko dugun moduan, baina beste batzuk oso ez ezagunak, guretzako ere, horretan ari garen ontzako ere, ze nik komentatuko dutzuet. Nino biologoa naiz izatez, baina ni beste mundu batetik nator, ez nator hegaztien mundutik, hegaztien mundua nik ere ikasi egin dut, gutxika, eta ikasi dut banola, lehenengotan, suposatzen dut zueri gertatuko zaizuena, batez ere txori txikiekin, ezagunenak agian ez da, baina batez ere txori txikiekin gertatuko zaizuena da, hasiera batetan denak antzekoak egingo zaizkizuela, denak izango direla txori txiki eta marroiak.
Erakutsuko dut zuet. Ze, honetan hasi nintzenean, niretzako egia esango dizuet. Beitu, txori guztiak, batez ere txori txikiak, ontsa erakutsiko dizuetan irudi honetan, beitu, denak ziren, txikiak eta marroiak. Hemen, beitu, argazki hauetan erakusten dizkizuet, gure inguruan oso, edo nahiko arruntak diren hegazti batzuk, ikusteko apurtxoa zailak kasu batzutan, baina denak kolore antzerakoekin. Marroiskak, berdeskak, baina gero konturatze zara, mundutxo honetan sartze zarenean, da behaketekin haste zarenean, da basoetatik ibiltze zarenean, marroi horiek, matiz desberdinak dituztela. Ja ez direla denak marroiak, dira marroiak puntutxoekin, badira adibidez zingira berdantza moduan marroiak, baina burua beltza daukatenak, beste batzu dira marroi argitxoak, beste batzuk nabarrak, eta azkenean ikasten duguna da behaketa horrekin, matiz guzti horiek bilatzen, noski, lehen esan dizu edana, hau ez da hartu egun batetan da pastilla bat hartu, eta hala, urrango pausua ja jakinda hasiko nitzake. Ez, eta egaztien munduari buruz jakitun izango nitzake. Ez, hori ez da horrela. Baina, gutxika lantzen den gai bat da, beste gauza guztien moduan. Eta gai edo tresna oso polita erakusteko. Ez erakusteko bakarrik hegaztien mundua, natura, apurtxoak bera emigrazioak, kultura ere, nola ez? Ze hegaztiak, den esan dizuet, oso erraz esango zenizkidaten 10 izen hegaztienak. Gure kulturan, eta batez ere, nik ez dugu gizakiaren kultura osoan, kultura guztietan, oso present dauden animaliak direla. Eta zer esanik ez, euskal kulturan. Euskal kulturan daukagu aberastasun itzela, baina itzela esaten dudanean da, eskerga. Bai literaturan, bai gure ohituretan, esaeretan, hegaztiak daude leku guztietan present. Eta horretaz baliatu algara, guk beste batzueri transmitetzeko, adibidez, eskola umeeri. Eta proiektu honetan, zuek lantzen zabiltzaten proiektu honetan, eta gero ikastaran ostean zuek, zuen bizitza personalean landuko dituzuen proiektu horietan, hegaztiek joku handia ematen dute. Esan dizuet, hegazti marroitxoak, dena marroitxoak antzerakoak, baina bakoitza mundu bat. Batzuk gure inguruan geldituko direnak, bizi guztiak, ez direna mugituko 5 kilometroko bueltan. Beste batzuk, leskaria eta gero ikusiko ditugun hegazti batzuk, milaka kilometro egiten dituztenak, urtero, negua pasatzeko lekuetara joateko, eta gero bueltan berriz ere, gure ingurura abiak egitera etortzeko. Milaka kilometro, eta berbetan gabiz, edo hitz egiten dugu, gramo oso gutxitako hegaztiak. 8, 9 gramo, gero ikusiko dugu. Guzti horrekin, hainbat gauza ikasi daitezke. Gauza da behatzea, gure inguruan, basoetan, gure baserri inguruan hegaztien behaketa egitea, oso aberasgarria benetan, eta gauza disfrutatzekoa, konturatzeko batez ere zelako dibertsitatea daukagun, zen nikamen erakutsi dizkizuet hegazti marroitxoak, baina marroitxoetatik aparte, badaude beste batzuk kolorez betetakoa diranak. Hemen ikusten ditugu gailupak, hemen ikusten ditugu larrebustanikarak, erregetxoak, okilak, txinbo kaskabeltzak, papaurdinak, amilotxak, zenbat izen komentatzen ditudan, baina lasai, ze gauza ez da izen horiek ikastea. Horretarako, gero erakutsiko izkizuet, badaude gida pilo bat, hegaztien gida pilo bat, oso erabilgarri, internet jauna ere badaukagu gure artean, eta hortxe bilatzaile desberdinetan hegazti konkretueri buruzko
milaka eta milaka informazio dago aurkitzeko, zuek bilatzeko eta aurkitzeko noski. Baina, gaur bintzat eskara zentratuko hegazti bakoitza ezagutzen. Gauza orokorrak ezagutuko ditugu hegaztiari buruz, eta lehen esan dizuena moduan, hegazti marroitxoak, hegazti txikitxoak, hegazti koloretsuak, naiz eta txikitxoak, eta baita ere beste mota askotako hegaztiak ikusteko aukera izan genezake. Guk bizi garen inguruan bertan. Eta pasatuko naiz berriz kamerara, eta inguruan, inguruan esaten dugunean, zuek lehenago eta behin baso inguru batetara edo zuen etxeetatik hurbil dagoen leku batetara joaten zaretenan egin barri izaten duzuen lehenengo gauza, edo egin beharko zenuketen lehenengo gauza da, ikusi ze inguru zoazten aztertzera edo ze ingurutan nahi duzuen hegaztiak behatzea. Baso bat baldin bada, baserri inguru bat baldin bada, artadia, basoan artean ere artadia baldin bada, padura baten alboan baldin bazaudete, gure kasuan moduan, eta guzti horrek emango dizkizue pista batzuk zeintzu hegazti ahal izango dituzuen ikusi. Edo entzun, noski, ze naturara hurbiltzen garenean, zentzu guztiekin joan behar gara, Bista oso garrantzitsua, bistarekin asko disfrutatzen da, baina ez du kentzen gor joatia. Ze askotan nik uste dut eskarala konturatzen, baina naturatik gabiltzanean joaten gara nahi gabe, baina belarria guztiz itxita, gortuta. Orain, momentutxu batetan konsientzia hartzen baldin baduzu edo konsiente baldin bazarete inguruan dagoena entzuteko, astu momentu batetan buruan dituzuen arazoak eta gauzak eta saiatu ateratzen zaretenean horrelako inguru batetara, hirian bertan ere izan daiteke, naiz eta trafikoarekin eta baina saiatu hortxe omnipresente edo beti dauden izaki hoien kantuak eta doinuak entzuten. Azken finean, beraiek etengabe komunikatzen ari dira, beraien artean. Dira gure moduan. Dira gure moduan. Eta beraiek erabiltzen duten hizkuntza, bakoitzak berea. Denbora guztian daude hitz egiten, edo komunikatzen esango genuke, bere kantuekin. Batzutan, alarma kantuak egite dituzte, beste batzutan bikotea aurkitzeko kantua, oraintxe momentuan adibidez txilinportak entzuten gabiltza. Entzuten dituzue, hau alarma kantu bat da. Beraz, inguruan zerbait enbarazu egiten dabilen seinale. Orain entzuten dituzuenak, mikrofono horretatik entzuten ditugu paduran bertan eta baso honetan, hemen ikusten duzuen baso honetan. Hau da, altzari bat, eta altzari honetan dabiltzan hegaztiak dira entzuten ditugunak orain zuzenean. Beraz, lehenengo, ze lekutara hurbiltzen zareten. Hori garrantzitsua, Edo baso batera, padura batera, baserri inguru batera, eta horrek esan dugu, emango izkigu, pistak ze biztanle aurkituko ditugun. Jakiteko bintzat. Bestalde, zer behar da hegaztiak behatzera joateko, eta hegaztiekin gozatzeko, ez da, naturri inguru batetan. Egia esan ez da gauza askori behar. Ez zerrekin ere, gozatzeko aukera daukagu, esan dizuet, bai, bereien kantuen bitartez, eta baita ere, basoan ikusten ditugunean, alde batetik bestera mugitzen, zuhaitz batetik bestera. Noski, guk horrelako hegaztiak eta ikusten dugunean, gustatzen zaigu baita ere jakitea zer izan den, ez da? Hortik ibili dena, adibidez orain, oliarra entzuten dugu, hori ere hegaztia da, Eta hori oso erraz identifikatzen dugu, baina badaude beste hegazti batzuk, kostatuko zeizkigunak apurtxo bat identifikatzen. Seguru nago, txantxangorri bat agertzen bada, danok daukazuela buruan, zer da txantxangorria, eta segituan
denok identifikatuko zenutela. Baina badaude beste hegazti batzu, beitu, erakutsiko dutzuet bat, amintxe, beitu. Hau, inor, ez dakit hemen egongo dan, ez lukena identifikatuko txantxangorria. Oso hegazti arrunta. Baina, badaude beste hegazti batzuk, identifikatzeko, agian, guretzako ere, batzutan, agertze zaizkigunak, gure inguruan, adibidez, jarriko dizuet bat, polita jarriko dut. Eta gure basoetan eta esietan eta ikusteko aukera daukaguna, amintxe, hoxe, bitu. Ze polita dan? Identifikatzeko adibidez, jente askorentzako zailagoa izango dena. Hemen aurkezten dizuet, zuekin, Euskal Herriko txoririk politenetariko bat niretzat. Berdantza horia. Segun zelekutan bizizareten, ikusteko aukera izango duzuena zuen baserri inguru eta landazabalean. Noski, ez bakarrik ikusi. Ze, basora joaten garenean, komentatu dugu. Erabiligarri da, zentzu guztiak. Honek, abestu ere egiten du. Eta jarriko dizuet bere abestia. Entzungo duzuena. Hori, adibide bat, baino ez. Baina, klaro, honek identifikatzen jakitzeko ere, belarria egin behar da. Eta azkenean, da, hizkuntza bat ikastea moduan. Hegazti desberdinen hizkuntzak identifikatzen jakitea. Horretarako gaur egun, honena izaten da, dakien norbaitekin hurbiltzea, basora, hori oso garrantzitsua da hegaztiak behatzeko, dakien norbaitekin hurbiltzea. Edo hegaztiak ezagutzen dituen norbaitekin. Ze oso lagungarria da identifikatzeko orduan, bai doinuak eta bai bestelako hegazti desberdina. Adibidez, jak eta txantxangorria jarri dudan, eta txantxangorria esan dut hegazti errez moduan identifikatzeko biztaz, baina txantxangorriak ere bere hizkuntza dauka. Eta ontxe entzuko dugu. A ver, nondi da bidean. Hemen doa. Eta, hoxe, gure gaurko protagonista honen hizkuntza, txantxangorrirena. Seguru nago, zuek konturatu gabe ere, ez baduzu ezagutzen, hurbilduko sinatela, bai, basora joan zareten egunetan, edo ingurutik ibili zareten egunetan, eta entzungo zenutela doinu hau, edo hizkuntza hau. Baina, identifikatzeko kostatuko litzaizuekela. Niri ere kostatzen zaidan modura. Baina, komentatu dana, gaur egun, honena, norbaitekin joatea, dakien norbaitekin, badira irteerak eta egiten dira, bai Arantzadiko ornitologia sailetik eta egiten dira irteerak, basoetara eta inguruetara hegaztiak doinuekin identifikatzen jakiteko, eta batez ere gure inguruko hegaztiak identifikatzeko. Edo, bestelan badira ere, orain gaur egun, aplikazioak hegaztien doinu guztiak dituztenak. Eta badira baita ere, horrelako aplikazio batzu,
musikarako badago bat, Shazam edo deitzen zana, edo dena, eta identifikatu egiten du zein dan zuen entzuten zabiltzan kanta. Badago hegaztientzako Shazam bat ere, eta zuk kanta jartzen duzu, edo entzuten duenean aplikazio horrek gai da hegazti hori identifikatzeko. Nik egia esan, orain arte ez dut erabili, baina esan didate nahiko ongi funtzionatzen duela. Beraz, hainbat eta hainbat bide hizkuntza horiek ikasteko, hegaztien hizkuntzak. Gero, beitu, txantxangorreekin gaudela, anekdotatxo bat, detailetxo bat esan behar dizuet. Ze komentatu dugu, hegaztiak batzuk bidaiari, petoak dirala, milaka kilometro egiten dituztela, eta hemen daukagu txantxangorria, beitu, hemen dago, polita benetan, eta hortxe daukagu, euskararen simbolo moduan ere, leku askotan, eta gure txori bat izango balitz moduan, noski. Gurea dinot, Euskal Herrian, denok ikusi aldugun, hegazti bat. Gauza nahiko polita gertatzen da, ze orain momentuan, txantxangorriak dabiltza beste hegazti askoren bezala, abiak egiten, basoetan, orain momentuan basora joaten baldin bazarete, hegazti txito pile bat ikusteko aukera izango duzu, Gertatzen dena da, orain dauden txantxangorriak, bai, hemendik gelditzen direla urte guztian, zehar, baina gutxi batzuk dira. Ez pentsatu txantxangorri asko dagoen. Ondo daude, populazioa ona da, baina orain udaberrian eta udan ikusten ditugunak hortxe biltzen dira beraien abia kontuetan. Baina neguan eta udazkenean, batean gauza oso berezi bat gertatzen da, adibidez txantxangorriekin. Pentsatzen dugula txantxangorriak euskeraz hitz egiten dutela, eta euskararen simboloa moduan hartuta daukaguna, eta kuriosoa da, baina neguan aurkituko ditugun txantxangorri guztien 85% esango nuke errusieraz hitz egiten duela. Bai, ondo entzun duzu, errusieraz. Errusieraz, edo letonieraz, lituanieraz, suekos ere batzuk, ze izan ere, guk hemen ikusten ditugun txantxangorriak, neguan, 80% gora, dira Baltiko herrialdetako txantxangorriak. Bertan, oraintxe momentuan, udaberrian eta udan, abia egiten duten txantxangorria dira. Beraz, bitu, gauza kuriosoa. Euskararen simbola, baina neguan hemen ditugunak guk hartzen ditugu, harrera leku bat gara, eta hementxe hartzen ditugu, milaka eta milaka iparreko txantxangorri. Bai, bitu, loitzune galditzen dit txatean, ia zein den txoriek kanta identifikatzeko erabiltzen den app hori. Oin momentuan ez nago ziur. Badakitala dirt.net edo horrelako bat da. Baina enteratuko naiz eta bidaliko dizuete materialean. Segero, badakizue material ugari bidali dizuedala, eta oraindik orain materiala elkar trukatzeko aukera izango dugu. Beraz, enteratuko naiz eta esango dutzuet zeintzu diren. Bat baino gehiago daude, eta nik uste dut interneten jarri eskero, ez dakit, hegaztien doinuak identifikatzeko aplikazioak edo danalakoa agertuko direla. Gero daude oso aplikazio politak ere, doitzune, direla bat badago, katalanez eginda dago, baina oso erresa erabiltzeko. Hori ere lortzen baldin badut bialduko dizuet, eta Haus del Riu uste dudala, edo Users del Riu, eta horretan agertze zaizue pantalla batetan ikuste dituzue hegaztiak, eta bakarrik egin behar duzuena hegaztia ukitu, eta konkretuki hegazti horren doinua entzungo duzue. Oso ondo dago. Simplea da, baina inguruko hegaztiak ezagutzeko erresena. Eta gainera gelditzen da, eta gero badaude, nahi baldin badugu gure belarria egin, eta
Eta zera esango dut, eta ikasten joan hegazti horien doinuak eta badago hainbat jolas, direla jolasak pauso pasatu behar duzu, eta lehenengo entzuten duzu doinu bat jartzen dizue, eta dituzuan pare bat aukera, eta joan berzara aukeratzen zeinen doinua izan daiteken, da batzuk nahiko erresak izaten dira, igual entzuten zu belea eta txantxangorri bat jartzen baldin bazizuzte, nahiko erres asmatzen dianak, baina gero ja badaude oso komplikatuak, baina jendeak horrela egiten du belarria eta gutxika joten da gauza horiek entzuten. Beraz, garrantzitsua hegaztiak identifikatzeko doinua. Eta gero, esango idazue baina noski, baina gu nahi duguna da hegaztiak ikusi ere, ez da? Nola ikusi behar ditugu, nola joan gaitezke gure umeekin, gure eskola umeekin, adibidez, ez da basora, eta nola ikusi. Lehen gota bain hori, joaten baldin bazarete gaztetxoekin eta umeekin ere, eskola umeekin, egiezue, ariketa hori, begiak iztsi, eta ia zer entzuten duten ikusteko. Batez ere, beste animalia batzuk eta ere entzungo dituzte, baina batez ere hegaztiak entzungo dituzte. Hori edozein lekutan. Orantxe momentuan ere, hemen fondoan entzuten ditugunak hegaztiak dira. Orain traktora isildu da, eta entzuten dituguna inguruan dabiltzan hegaztiak. Entzuten dut urolloa, noizipenean txinbo kaskabeltzarek abesten egon da, hor fondoan txantxangorrian entzuten da, zozoak entzuten ziren lehen, oso ariketa polita egiteko. Eta gero noski, basotik zehar joaten zaretenean, begibiztaz soilik ikusi daitezke hegaztiak, baina noski, prismatiko batzuk edo izan da hobeto. Hori bai, baso barruan prismatikoekin zailtxo, adar artean eta kostatu egingo zaizu ikustia, baina prismatikoak egiten dutena da hegaztiak hurbildu. Eta hurbilketa horrek egiten duena da identifikatu ahal izatea. Maite galdetzen dit ere jolas horren izena zein den, eta bidadiko dotzuet, badaude, pilo badaude, eta dira aplikazioak mobiletan, gaur egun mobiletan sartzen dituzunak, eta oso ondo funtzionatzen dutena. Eta lehen komentatu dudana, basoetan badaude hegaztiak, noski. Baina ez da egun astu, gure inguru hurbilean, adibidez, hurbilduko gara, hemen baserri inguru horietan, bere basotxoekin eta hemen ikusten dituzen irudiak dira Murueta herriko baserri inguruarenak. Horietan beste hegazti batzuk aurkituko ditugu agian. Igoten badugu mendian gora, hemen badaude hegazti batzuk, gero geldituko gara ikusten. Adibidez hemen daukagu Artadia. Artadia baso benetan berezia eta polita da, hegazti dibertsitate handia daukana, eta Artadian aldi izango ditugu ikusi beste hegazti mota batzuk, basokoak noski, baina aristi batetan ikuste ditugun agian desberdina, eta horiek saiatuko gara gaur ikusten denon artean. Baina ez soilik Artadia, nik zumak entzen baldin badut, zelako habitat eta ekosistema dibertsitate handia daukagun Euskal Herrian. Hau, kasu baina esterik ez da. Hemen Urdaibain gaude, Urdaibaik dauzkan ekosistemak eta txerakutziko duzuet, eta bertan zelako hegaztiak bizi diran, jakin dezagun. Dauzkagu padurak, mendiak, baso mota desberdinak, landa zabala, itxas, kostaldea, baina ni badakit zuetariko asko bizi ziratela ere leku desberdinetan. Beraz, interesgarria iruditzen zait, denok ikusi alizatea zer aurkitu genezaken inguru horietan. Hemen, Gautegi Zarteagako herriko landazabala, bere hegazti komunitatearekin, Padura,
Paduran oso aberatsa urmaela, eta hemen ere beraien hegazti komunitatea, geldiundatxo bat egingo dugu, gero ikusiko ditu, baina aukera daukagulaz, hemen moko zabalbi, hauek ez dituzue basoan aurkituko, baina bai horrelako inguruetan, Padura inguruetan. Gainera, gero amendik minutu batzutara pasatuko gara erastuntzera, eta hor ikusten duzuen moko zabal bat, erastunekin. Eta kontatuko dizkizu gero gauzatxoa, erastun hauei buruz, eta moko zabal hauei buruz. Ikusten duzue, nolako hegazti dibertsitatea egon daiteken horrelako leku batetan. Baina ez du gaztu behar ere, basoetan ere, dibertsitatea izugarria dela. Hemen lertxuna, gero azkenengo momentuan hurbilduko gara ikustera, eta harin ja praktikara pasatzeko, lehenago eta behin erakutsi nahi dizuet komentatutakoa. Ze nolako hegazti dibertsitate aurki genezaken gure inguruan. Ez bakarri basoan, gure inguruetan. Jarriko dut kamera hementxe, eta oraintxe momentuan amendua adibide bat baino ez da izango Urdaibaikoa, baina idea bat egin daigun Euskal Herri osora estrapolatu genezakela, habitat desberdinekin noski, eta adibidez hemen erakutsiko dizuet. Hone dira Urdaibain ditugun habitatetariko batzuk, edo hegaztientzako eta faunarentzako eta landaredirentzako bizi lekuetariko batzuk. Ibaiak, bueno, danetarik, kostaldea, itxaslabarrak, padurak, basoak, kostaldea, landazabala, eta bakoitza dauka bere hegazti komunitatea. Eta ontsi ikusiko dugu, behitu. Batutan pentsatzen dugu, hirietan eta gauza gutxi daula, baina behitu, hiriguneetan zuetariko asko gehienak esango nuke, hiriguneetan agian bizizaretela, ez denak noski, eta hiriguneak ere badute bere hegazti fauna, eta oso hegazti fauna aberatsak kasu askotan. Zergaitik, ze hegaztiek ikasi dute gure etxe bizitzak eta guk sortzen ditugun inguruak beraien onurarako ere erabiltzen, adibidez abiak egiteko. Komentatuko dizuet ere, hementxe ikusten dituzuen hegazti guztiak, gero bidali dizuen materialean agertzen direla bakoitzaren izenak, Orain nik aipatu egingo ditut, baina zuek ezagutu ditzazuen, eta gero eukiko duzue zuen material horretan, hemen aurkezpen honetan agertzen diren hegaztien izena. Eta hirigunetan oso arruntak, edo arruntak izan daitezkenak, hementxe batzuk. Txolarriak, eta txolarria, edo lehenengoa eskerretik hasita, txolarria, hartatxoria, ormatxoria, paretatxoria, abadetxoria, kurloia hemen arteagan. Hegaztiek euskaraz izen pilo bat, hegaztien izendegi benetan polita dago. Hegazti bati izen amateko hainbat eta hainbat izen mota daukagu gure hizkuntzan. Leku desberdinetan bakoitzak izen desberdin bat ematen dio hegaztieri, eta hori bai botako dizuet ontxe, txatanen bitartez, badago web horri bat, den hori aholkatzen dizuedana, txoriak.eus. Hortxe. Zuek sartu internetean, txoriak.eus atarian sartzen baldin bazarete, lagun batek, eibartar batek, Asier Sarasuak eratu duen web horria, eta web horri horretan hegaztien, gauza pila bat izango dituzue. Batez ere, hegaztien izen desberdinak, ohiturak, apurtxo bat denetarik. Horregaitik, adibidez, txolarreari esateko, txolarrea da batuaz edo estandarizatuta dagoen izena, gazteleraz gorrion, ezagutzen duguna, eta gure hirietan duela gutxi arte behintzat oso arrunta. Orain gaur egun
hegazti txiki guztien moduan, berakada itzela duena. Txolarraren ondoan, beste gure pisuetako eta gure teilapetako beste hegazti bat, enara azpizuria, hau ez da enara arrunta, enara azpizuria, honek pisuetako etxeetan eta egiten du abia, aprobetxatzen ditu, lehen, labarretan eta egitezun, segaitik ez, labarrak eta pisuak, antzerakoak dira beraientzat, eta hortxe egite dituzte abiak. Guk oso aukera txarra izaten dugu sarritan enara mota hauekin, abiak apurtu egite izkiegu, eta benetan pena bat da. Pena bat ze, jakingo gagenu zenbat intsektu jaten dituzten, itzela izango da. Eta nik uste dut, zen dutela, inok abiarik apurtuko. Ondoan dagoena, beste famatu bat gure herrietan, gerta gaitxoago ikusten da gainera, Bustankorria. Honek ere, gure etxe inguruak erabiltzen ditu abiak egiteko. Eta azkenik horri ikusten duzuena egaz, enara baten estilokoa, baina sorbeltza. Hegazti bikain bat gure hirietan eta herrietan bizitan hegazti bikaina. Batez ere, guk ikusten dugu hemen, apiriletik aurrera, abuztura arte. Abiak egite dituzte gure kanpatorreetan, elizetan, teilapeetan, baina gero, ziztu batian, migrazioan ateratzen dira Afrika urrunera, eta antxe pasatzen duten negua. Urrengo urtean berriz bueltan etorri arte. Jarraituko dugu amendik? Kasu egiten badi? Landazabalean, baserri inguruan. Horretan ja, beste espezie batzuk ikusteko aukera ere badagoz. Nik ez dizuet txapari sartuko zeintzu diren, batan bat bai, adibidez, ze hor dauzkazue, apuntatuta daukazue, baina, hortxe, lehenengo agertzen dana, politori, antzandobi arrunta, gure landazabalean txori, elegantea, eta, ikaragarria egiten duen bidaia. Orantxe momentuan ere, sorbeltzaren moduan, maiatzetik abuztura izango du gure artean abia egiten, baina eskigero egiten duen bidaia izugarria da. Ateratzen da hemendik, eta negua pasatzen du Mozambike eta Sudafrika inguruan. Txoritxonek, 30 gramo eskaz, 25 gramo eskaz izango dituen txoritxonek, urtean 20.000 kilometro egiten ditu. Alboan dagoena pitxartxarra. Eta bere alboan enara arrunta, hau bai, gure baserrietan eta abia egiten ibiltzen dana. Noski, basoetan, gaurko egun bat ez da? Basoetan zer ikusi eta zer ikasi. Hortxe dauzkagu basoetan okilak. Okilak sarritan ikusteko eta nahiko zailak izaten da, onke ikusten ditugunean egaz egiteko itxura gaitik ere jakin genezake okil bat den ala ez. Noski, okilena gehien entzuten duguna izaten da doinua, egiten dituen doinuak. Barre algarak izango balira moduan. Beitu, adibidez, denok ezagutuko zenuten, ez dakit ze adinetakoa zareten, baina Félix Rodríguez de la Fuente, eta hegazti honek egiten zuen doinuari, deitzen zion el relincho del bosque. El relincho. Entzun zelako doinua daukan. Hori, okil handiaren irrifarra esango genuke, ez da? Gero, okil handiaren alboan, beste animali politxo bat. Gero, agian honekin, honek joku handia ematen du euskal kulturan txepetxa. Denontzako txoriri txikiena. Ez da txikiena, badaude txikitxoagoak hemen Euskal Herrian, erregetxoak esaterako. Basoko beste hegazti elegante bat, gero txepetxari buruz hitz egingo dugu, Gabiraia. Hortxe, beste hegazti batzuk harrapatzen dituen hegaztia, oso zuhurra, eta
bueno, beste gaztientzako deabrua. Eta, amentxe, azken, amilotxa. Hau dira, adibide batzuk gure basoetan ikusi ditzakegun hegaztiena. Gero hegazti hauekin, landu daitezke hainbeste eta hainbeste gauza. Bero azkeneko partean azalduko dizuedan modura. Batez ere, gure eskolako umeekin. Ai, Jesus Maria. Ez da gizeri ikutu diodan. Bai, listo. Adelantatzen duen. Bai, errekak. Erreka inguruak ere egoten dira basoetan. Eta erreketan hortxe. Ezkerretik hasita hegazti bikaina denetan ursosoa bere elikagaiak aurkitzen ditu uretan igeri eginez, urazpian sartzen da, eta bertan aurkitzen ditu jaten dituen larbak eta gero hor alboan bustanikara horia, erreketako biztanle benetan itzela, denontzako ezaguna seguruenik izango den Martin Arrantzalea, eta lehen ikusi dugun lertxun auskara, edo kohartza auskara. Hori erreketan. Kostaldera hurbiltzen baldin bagara, hor jaba daude beste hegazti mota batzuk oso zaila direnak identifikatzeko, adibidez txirriak, kuliskak, kurlintak, baina hortxe, hainbeste mota ikusiko ditugunak ere, kaioak, denontzako ezaguna direnak, kaioak ere hainbat espezie ikusteko aukera, eta noski, itsas barruan ere, itsaso barruan urte guztian bizi diren hegaztiak. Gabaiak, zangak, ekaitxoriak, fijatu zaitezte zelako dibertsitatea daukagun, Nik esango nuke Urdaibai moduko leku batetan, gutxi gora bera urte guztian zehar ziklo batetan 300 piku hegazti espezie ikusteko aukera dagola. Euskal Herri osoan, basta egizem bat izango diran, baina 400-500 inguru, 400 ez dakit seguru. Baina dibertsitate handia, noski, konparatzerik ez dago, adibidez tropikoetan, eta tropikoetan, bai, oianetan eta, adibidez, Perun bakarrik 2000 eta piku espezie dituzte. Eta horrelako Euskal Herria moduko leku txikitxo batetan lasai asko 1000tik gora espezie izan ditzakete. Horia beste mundua dela esango nuke. Itxarlagarrean, kostaldeetan, amentxe, ubarroi motxodunak, ubarroiak eta atxoso urdina ere ikusteko aukera horrelako lekuetan. Beste enara mota bat, aitzenara. Hori ere, gure hegazti faunaren biztanle bat. Eta noski, hemen ere, harrapariak. Harraparien artean, hemen, belatz haundia ikusten duzuena. Gu gauden lekua, Padura. Paduran ere, beste hainbat hegazti ikusteko aukera. Kurlintak, arrano arrantzaleak, oraintxe momentuan gure artean daudenak, lertxuntxoak, itxasenarak, larrebustanikarak, egaberak, txirritxoak, eta noski, mokosabala, lehen ikusi duguna, Urdaibairako benetan simbolo bat. Migrazioetan, horrelako lekuak erabiltzen baitituzte, Urdaibai modukoak, beraien atxeden hartzeko eta indarrak hartzeko. Eta gutxi gora bera, hauek izan dira dauzkagun habitatak, hemen inguruan, eta noski, zuen etxe inguruetan ere izan ditzakezuen habitatak, eta zuen proiektuak hasten dituzuenean, eta eskolako umeekin eta hurbiltzen zaretenean zuen basoetara eta zuen inguru naturalera, hortxe izango dituzue beti, hegazti horiek, ikasketa tresna moduan erabiltzeko. Oin, egingo duguna da, behaketa hasi aurretik, hemen egingo dugun behaketa, Paduran, momentutxu batetan bada ere,
Ze gero ondino badauzkagu beste atal bat, baina hori ja izango da zuek landu beharrekoa ja zuen etxeetan gehiago. Bialdu dizuet material pilo bat, bai euskal kulturan hegaztiek eta daukaten dauden asepzio guztiena, egindako bilketa bat, bilduma bat, gero aipatuko dugu, bai esara sarratan, lokuzioetan, literaturan, abestietan, nola erabili daitezken, material guzti hori nola erabili daiteken gure gaztetxoekin, batez be hezkuntzan, hezkuntzan eta nola aprobetxatu dezakegun egite ditugun irtera horiek eta naturan egiten dugun ikasketa horiek hegaztiak erabiliz bestelako materia batzuk eta ikasteko, aipatuko dizkizue pare bat proiektu, hemendik Urdaibai Iberzenterretik daramatzagunak hemengo eskola txiki birekin, musikako Urretxindorra eskola eta Gautegi Zartagako hemen herriko Montorre eskola, herri eskola dira, eta horrek bigarren atalerako utziko ditugu. Orain, emango didazue minututxo bat, eta pasatuko gara ikustera zuzenean, jau praktikoa izango da, eraztunketa saio batena, eta esango diazuta zer da eraztunketa. Ontxe momentuan, azalduko dutzuet, lehenengo argazkitxo bat erakutziko dutzuet, jakiteko, aurkitzen dudan, saiatuko naiz aurkitzen, bai, tiki, bai, amen. Eraztunketari buruz aritzen naizenean, da guk hemen Urdaibai Iberzenterrean hegaztiak eta jarraitzeko erabiltzen dugun metodologia bat. Horretarako guk hegaztia jarraitzeko gu Arantzadi Zientzia Elkarteko kideak gara eta hor ikerketa mailan ornitologia departamentutik badago atal bat eraztunketa ofizinarena edo bulegoarena Arantzadikoa eta guk hor parte hartzen dugu hegaztiak identifikatzen, eraztunak jartzen, jakiteko euren nondik norakoak. Nora doazen, nondik datozen. Horretarako guk hegaztiak harrapatu egiten ditugu eta harrapatu ostean eraztun bat jarri, identifikazio eraztun bat, neurri batzuk eta hartzen ditugu eta gero askatu egiten ditugu berriz, beraien bizitza normal jarraitu dezaten. Eta hori da oraintxe egingo duguna, baina lehenengo nahiko nuke zueri irakutsi nola harrapatzen ditugun. Harrapatzen ditugun metodoak dira kalterik egiten ez dien metodoak, noski. Baina oso baliogarriak erakusteko eta hezkuntzarako ere aukiko dugulako aukera hegaztiak zuzenean ikusteko eskuetan. Beraz, minutxo bat emango didazue, hurbilduko naiz kanpoko set horretara eta eraztunketa saio baten parte hartzera gonbidatzen zaituztet guztiok. Saiatuko naiz kanpotik ere txata jarraitzen eta txat horretan zuek dituzuen galderak eta mesedez inungo arazo barik egin eta saiatuko naiz erantzuten. Konforme? Emaidazuen momentutxo bat. Esan, egin eta etorri. Bueno, amentxenago, orain eraztunketa set honetan, hamen daukat ordenagailua ere zuen txatari erantzuteko, behar balin bada, badakit zaudetela baita ere, hainbat ezagun jarraitzen gaituzuena zuzeneko emanaldietan, eta gaur amenditxik, gonbidatuta zaudete, eraztunketa saio batetara. Eraztunketa saioetan zer da egiten duguna? Normalean guk hemen ditugu eraztunketa estazioak deitzen dituguna, dira basoan, adibidez, horrelako basoan dauzkagun estazioa. Estazio horietan dauzkagun sare batzuk, sare horiek normalean itxita daude, baina astean behin, gutxienez, badaukagu ikerketa proiektua, jarraipen proiektua, astean behin, gaur gertatu den antzera, nire kideek eta neuk, sare horiek ireki egin ditugu, eta bertotik pasatu diren hegaztiak atzeman ditugu, orain zueri erakusteko nola egiten dugun jarraipena. Komentatu dizuet, guk Arantzadiko bulegoan egiten dugu lan, Arantzadiko eraztunketa bulegoarekin,
Eta gai gara, eta adituak gara, hegaztien eraztunketan. Zer nahi du esan horrek? Badaitugula baimen guztiak eta hegaztiekin aritzeko, basafaunarekin aritzeko, eta tresna hori eta hegaztiak tresnatan moduan erabili hezkuntzan. Guk egiten ditugu jarraipenak dira, batez ere, beraien kontserbazio neurriak gero hartzeko, ikusteko ze leku erabiltzen dituzten beraien migrazioetan, ze nolako populazioak dauzkagun, populazio horien osasun egoera, apurtxoa denetari. Baina gaur egingo duguna da, nik erakutsiko dut da hegaztitxo batzuk. Gero, nire lankideek bukatuko dute, bestelan beharko genituzke 5 ordu, zail guztiak egiteko, eta hain beste gauza dauzkagu oraindik ikusteko. Beraz, zertan datzan azalduko dizuet. Ikusten duzu hemen, zenbat eraztun ditu da. Ikusten dituzu, ezta? Eraztun bakoitzak dauka zenbaki bat eta helbide bat. Gure kasuan, esan dizuet, arantzadi. Eta hemen jartzen du. Zenbaki bat, letra bat, zenbaki batekin gure nana izatea moduan, identifikazio karneta izatea moduan, eta gero helbide bat. Eta gure helbidea da Arantzadi San Sebastian. Honelako eraztunak dira jartzen dizkiegunak hegaztieri beraien katxoetan. Normalean hegazti txikiak edo txikerrak eraztuntzen ditugu, baina badaude proiektuak arranoak eraztuntzeko, mokozabalak eraztuntzeko, lehen ikusi duzu moduan, lertxuntxoak eraztuntzeko, kaioak eraztuntzeko, eta jarraipenak egiteko. Baina gure kasuan gaur, eraztunko ditugunak dira, hegazti ezagun batzuk, eta esain ezaguna, eta apuntatuko ditut, nik bakarrik gaur erakutsi egingo dizuen nola egiten dan, gero nire kideek amenatzean ditudanak bukatuko dute lantxo hau, berai lanean jarraitu dute, eta zueri aurkezpen bat zer dan eraztunketa eta batez ere ikusi dezazuen zelako hegaztitxoak dauzkagun hemen ingun honetan, baso honetan. Batzuk oso ezagunak, beste batzuk ezain beste. Eta hasiko gara, adibidez, denak ez ditugu ikusiko ez daukagu denborarik, baina komentatuko dizuet. Hau, utziko hemendik. Normalean, hegaztiak hartzen ditugunean, sartzen ditugu telasko sakutxoetan, eta telasko sakutxoetan beraiek lasai asko egoten dira. Orain, abotsa entzuten dutenean eta apurtxo bat estresatzen dira, baina azkar egiteko gauza da. Baina, baditugu gaur hegaztitxo batzuk, zuentzako agian batzuk berriak izango direnak, baina beste batzuk oso ezagunak. Eta hasiko gara, nik uste dut, ezagun batetatik. Eta hemen daukagu. Badaude oratzeko moduak hegaztiak, Usten duzu? Denontzako oso ezaguna dan hegaztitxo bat. Txolarrea. Lehen komentatu dugu. Kurloia, txolarrea, artatxoria. Gazteleraz, gorrion deitzen dugun hori. Amentxe. Kasu honetan, jakin dezakegu gauza asko hegazti honeri buruz. Agertu da baso honetan, ikusten duzu ez lasai dagoen. Kolorearen arabera eta jakin genezake hegaztitxo hau emea dela. Gero ikusiko dugu barro bat, eta konparatuko ditu. Eta guk zer da egiten dugun orain? Bueno, hemen dauzkagu gure horri guztiak, eta lehenengo eta behin, identifikatu ostean egin behar duguna da eraztuna jarri. Noski, hainkatxo horretan jarri behar dugu eraztuna. Horretarako, eraztun tamaino aurkitu beharko dugu, ze badaude batzuk oso handia direnak, hegazti handientzat, eta beste batzuk hegazti txikerrentzat, oso txikiak. Honi, guk badakigu, tokatze zaiola, eraztun mota hau. K eraztun. Beraz, egin behar dudana da, lehenengo eta behin, hartuko dut hegaztia, beste modu batetan. Horrela. Eta, uste dituzu alikate hauek. Alikate hauek dauzkate tope bat, eta zulo batzuk. Guk hor sartzen dugunean
erastuna, naiz eta indar asko egin, ez diogu kalterik egingo eta minik egingo hegaztitxoari. Hartuko dugu erastuna. Oso garrantzitsua, dena ondo apuntatzia. Eta horrekoak noski behar ditu dela, eta hemen jartzen duena erastun txiki honetan da. Ez dakit apreziatzen da, Ez dakit zerbait ikusten da, baina bueno, saiatuko naiz erakusten. Baina hemen jartzen duena da 3 KA 4 1 7 5 1. Apuntatuko dugu 3 KA 4 1 7 5 1. Espezia, kasu honetan, bueno, lehenengo jarriko diogu. Hortxe ikusten duzue, oratzen dut horrela, eta bigarren zulotxoarekin hainkan estutu egiten zaio apurtxo, eta erastuna gelditu behar da. Ez oso estu, ez oso flojo. Ez igarotzeko. Hortxe, ikusten duzue. Erastunarekin, txolarri. Bigarren gauza, noski, erastunduta dago, identifikatu dugu. Hau da txolarria, txolarre eme bat. Beraz, hori ere apuntatu behar dugu. Eta apuntatu behar dugu, gero, datu guzti hauek bota behar ditugu gure bulegora. Eta gure bulegoa botako ditu Europa mailan erastuntzaile guztiek gordetzen duten datu base batera, eurin deitzen da, Ingalaterran dago, eta guk normalen urtean hemen Urdaibain 4.000-5.000 hegaztitxo erastuntzen ditugu, Arantzadin, uste dut 200.000-tik gora direla, urtean erastuntzen direnak, eta Europa mailan 5 milioitik gora. 4 milioi, 5 milioi inguru. Horrek, urtero, zertarako? Ze, nik erastun dudan hegazti hau, migrazioan baldin badoa, agian besteren batek harrapatzen du, eta jakingo du nork erastu duen. Nik erastu dudala, bakarrik zenbakia ikusita eta zenbaki hori tramitatuta. Guk ere berdina egiten dugu. Zergaitik esan dizuet lehen txantxangorriak etorte zaizkigunak Baltiko itxasotik datozela, ze gure erastunketa estazioetan, sarritan jauzi dira txantxangorriak kanpoko erastunekin. Horregatik dakigu nondi datozen, eta erastuna irakurtzen duzunean, normalan guri agertzen zaigu Arantzadi, San Sebastian, baina batzutan agertzen da, Latvia, edo beste batzutan Stockholm Museum, edo Paris Museum, edo London, edo horrelako beste herrialde batzutako helbideak. Bueno, erastunduta dago, apuntatuta dago, badakigu eme bat dela, hori dena apuntatuta, eta orain neurri batzuk hartu behar ditugu. Neurriak biometrikoak, jakiteko populazioa nolakoa diren, eta lehenengo egoa hartuko diogu. Hirurogeita hemeretzi eta luma bat, P3. Neurtzen dut, horrela, erregalarekin, luma bat, 59. Egoera fisikoa begiratu behar zaio, horretarako putza egiten dut, eta gainera ikusten dudana da, osasuntxu daula, nahiko muskuloa dauka, ondo janda dago, eta honek, gantza, bebai begiratzen diogu ze, badaukate gaztiek, gauza bat dela, berain gasolina, eta dira gantza, koipeak. Metatzen dituztenak migrazioa burutu behar dutenean, beraien gasolina izango ditzake. Honek ez dauka, zergaitik, txolarreak normalean ez dute migratzeko behar izanik izaten. Gure inguruan bizi diren hegaztiak dira urte guztian zehar. Baina badaude beste batzuk migratzeko orduan, guztiz betetzen direla gantzarekin. Hau, txolarraren kasu hau. Eta behin hori egin da pixua. Ez dakit ikusiko dan, baina suposatzen dut baietz, bestela, epineko ditu gida hauek, eta horrela, ikusiko duzuela nola pixatzen ditugun hegaztiak. Eta hementxe, hau bai orain gero eta gutxiago dagoz, hau dira karreteen poteak,
gaur egun ja dena digitala eta ez dira gelditzen, da egiten duguna da txoria hortxe ipini 26,9. 26,9 gramo ditu hegaztitxoa. Eta orain, gelditzen zaiguna da, bueno, beste datu batzuk eta hartuko dizkiogu ere, adibidez. Datu biometriko guztiak hartze ditugu, populazioak eta neurtzeko. Tartxo hartuko diogu, 8,8. Baita ere, mokoaren luzera hartuko diogu. Eta, azkenik, buztanaren luzera. Eta hain bakarrik galditzen da gauzatxo bat. Eta gauzatxo hori da, txoriari agur esatea. Agur, gero arte. Hori, momentutxo batetan, egin dugun erastunketa. Guztiekin ez dugu erastunduko, erakutsiko dizkizuet orain hegaztiak, zeintzu diren, hemen ditugunak, gordeko ditugu berriz, gero gure lankideek erastundu ditzaten. Nahi izan dudana da, zuek ikustea behintzat nola erastuntzen den, jakiteko zuek ere nola egiten diren jarraipenak. Eta esan dizuet, eduki dugu, uste dut, txolarre bat, emea, ikusi dugu, orain, saiatuko gara, bere bikotea topatzen dugun. Eta hau, erakutsi egingo dizuet. Bitu, zelako elegantea. Txolarre ar hau. Fijatu zaitezte zelako lumaje desberdina daukaten, Identifikatzeko garaian, importantea da, edo garrantzitsua da, lumajean koloretan fijatzea, adiegotea, ze hegazti kasu batzutan, hegazti batzutan, arrak eta emeak kolorazio desberdina daukate. Beste kasu batzutan ez. Beste kasu batzutan, arrak zein emeak berdina dira koloretan. Baina kasu honetan ez. Eta txolarre arrak normalan ditu txokolate kolorezko luma hauek. Gero paparra eta uste zaizkio beltzak eta buruan grisa. Gauza garrantzitsua ere hegaztiekin eta gabiltzanean, bere mokoak esaten digula gutxi gora bera zer jan alduten. Adibidez, txolarreak daukan moko sendo honek, edo sendo hau, dago prestatuta hasiak eta txikitzeko. Artaleak, garia, horrelakoak, baina noski, intsektuak ere jate dituzte piloa, ze txitekin daudenean, proteinak behar dituzte asko eta asko. Baina mokoa dauka adaptatuta horrelako jakik gogorrak eta jateko, hasiak batez ere. Txolarre arra. Hau, gordeko dut, gero nire lankideek erastundu dezaten. Hau agian erastunduko dugu. Eta hau da, hegazti bat, agian ateratzen dudanean ezaguna da, nahiko ezaguna. Baina, agian hasiko dela oihukatzen. Erakutsiko dut. Birigarroa. Birigarro gaztetxo bat. Basoetako kantari fina ere, Hau erastunduko dugu, eta utziko dugu basorantza joaten. Tita batetan erastunduko dugu. Ia. Hartuko dugu tokatzen zaion erastuna, ikusiko duzue.
Eta hau da, beste eraztun handiago bat, L2508 2508 kontatuko dugu. Irigarro, kumbetxo bat. Eta fijatzen bazarete, bitu, ondinok, mokoaren inguruetan dauzka eskina espain horiak. Horrek nahi duzan gaztetxo bat dala. Hartuko dizkigun neurriak. Eta ia. Luma bat, hirugarren luma. 86. Eta egua. Ia. Egun da, 14. Bai, gero hau pixatzeko beste pote bat behar dut, beraz hau ezin izango du pixatu. Eta gordeko dut gero ondo pixatzeko. Ze potea ahaztu zait, bestea. Karriko du gero txo. A ber... hauek berdina diren, saiatuko naiz ikusten, hegazti desberdinak erakusten, berdinak ez dizkizuet erakutsiko. A ber... hau, ez dakiz zer da maia, txikitxoa, noten du. A ber... batzutan, bitu, bat oso polita, txikia, hau da, erreka txindorra. Euskaraz dauka oso izen polita. Ikusteko oso zaila, gure baso guztietan dago. Beti biltzen da lur ingurutik, sastraken azpitik eta, hau, erreka txindorra. Oso kanta berezia dauka, gero erakutsiko dizu zelako kanta daukan. Erreka txindor gaztetxo bat. Normalean oso zaila ikusteko, baina entzuteko egunero entzuten dugu guk hemen. Eta nik esango nuke gure baso inguru gehienetan, erreka inguruetan eta antxe dagoela. Euskeraz oso izen polita, erreka txindorra. Gazteleraz, baina aldatu diote orain Zetia Ruiseñor, deitzen diote, baina lehen Ruiseñor bastardo zeukan izena. Zetis Warbler, ingelesez. Oso hegazti polita eta bitxia. Eta ez ezaguna jende askorentzat, Jendeak askok pentsatzen du igual sagutxoa direla, da biltzan akor sasi artean, da ez, normalen erreka txindorra izaten da, hortik ibiltzen dana. Hau erakutsi dizuet, beraz, hau korteko dut gero nire kideek erastuntzeko. Hementxe. A ber, beste desberdinik. A ber. Hau, bai, hau txikitxoa. Oso txikitxoa. Hau gustatuko zaizue. Iez espadite egiten. Oso famatua. Beitu. Bakizu ezein dena? Beitu ze txikitxoa dan, Ezagutzen duzue? Txepetxa. Hemen ikusten duzue. Txepetxa. Zelako tamainoa daukan, Begiratu. Oso politak eta ditu. Eta gure basoetako
biztanle txikia. Gero antxe azalduko dizure txepetxari buruz hainbat gauzatxo. Ze gure kulturan eta oso gaizki tratatu dugun hegaztia da, txepetxa. Bitu zelako txikia, zelako polita dan, baina gure kulturan ez dakizu zenbat gauza emate zezkion txepetxari, Dugu asko da, txori txartzat daukate txepetxa. Eta behitu zelako gauza bitxia eta polita dan, Euskal Herriko txoririk txikienetarikoa, baina ez txikiena, esan dizuet. Badaude, erregetxoak askoz ere txikiagoa direnak. Orain arte, ikusi ditugun gainera, hegazti guztiak dira, gure inguruan dabiltzan hegaztiak. Bueno, birigarroak adibidez, joan aldira, iparrerantza, hegoalderantza, baina txepetxak, txolarreak, eta erreka txindorra, normalean, inguru honetan biziko direnak, gure artean. Oso txori txiki polita. Gero, hitz egingo dugu txepetxari buruz gerotxo. A ber, besteren bat, holan, desberdina aurkitzen du da. A ber, hau. Saiatuko gara, dauzkagun desberdin guztiak erakusten. Gero ja, eraztuguntzen jarraituko dugu. A ber, aukera daukadan, askar bai. Beste ez ezagun bat, segun zuentzat. Hau, baso guztietan ez duzu aurkituko. Leskaria. Leskari arrunta. Fijatu zaitezte gaztitxo honetan, Oso habitat berezian bizi da. Leskak dauden lekuan, kainoberak edo leskak dauden lekuan, padura inguruetan, erreka hegaletan, kainoberak eta dauden lekuetan, eta oso kuriosua. Garai honetan, gure artean abia egiten dago, horantxe txita katera berri ditu, hau heldu bat da, eta gure artean geldituko da iraila ingurura arte, baina amaitzen duenean ja txita kontu guztiak migrazioan joango da. Eta migrazio oso luzean gainera. Hemen ikusten duzuen txoritxo hau, etorri berri izango zen apirilaren lehenengo bigarren astean iristen zaizkigu Euskal Herrira, bintzat Bizkaiko parte honetara, eta iristen zaizkigu negua Senegal inguruan pasatu ondoren. Senegal eta beherago ere. Hegazti transsahararreak dira. Saharako desertua gurutzatu egiten dute beraien negua pasatzeko lekuetara iristeko. Leskari arrunta, gogoratu, Oso zaila ikusteko, erreza entzuteko, baina habitat oso berezian, leskariak. Doinu polita. Gero, saiatuko gara ikusi ditugunen doinuak ere entzuten. Ze hemen dena batera ezin dut egin. Baina nahi nizuen erakutsi, hegazti migratzaile bat. Distantzia luzeko migratzailea. Hegaztitxo honek 9 gramo, 10 gramo izango ditu. 10 gramorekin, noski, koipez, ondo, depositoak beteta, Senegalera joateko aukera daukan hegaztia. Hegazti txikia benetan, hori dena egiteko. Beraz, hau ere, gogoratu, fijatu zaitezte, zelakoa dan, leskari arrunta. Gazteleraz, carricero común, eta ingelesez, reed warbler. Polite benetan. Lago utziko dugu ere, zuei erakutsi ostean. Eta uste dut beste guztiak ez dut antzerako diala. Ez. Hemen daukagu beste laguntxo bat. Gainera hau, nahikoa sarre dago. Nirekin, noski, oratu dudalako.
Ai, ez du nahi. Ia, lasai. Ufa, azarre. Ze polita da. Kaskabeltza. Gaztetxo bat, aurten jaio berri dago, abiatik urten barri dagoen gaztetxo bat. Kaskabeltza. Gure inguruko hegaztietan famatuenetariko bat, arruntenetariko bat. Gero, erakutsiko dizuet daukagun proiektu bat, inguruko hegaztiekin, eta nola hurbiltze zaizkigun gu jartzen dizkiegun janlekuetara, edo jantokietara. Hementxe, gaurko azkenengo espezia. Eta nirekin oso azarre dagoena. Noski, normala. Beraz, gaur, zuzenean ikusteko aukera izan duzue, ez bakarri basoan eta gure eskuetan jarraipen proiektu batetan. Nik orain gordeko dut kaskabeltza eta jarraituko dugu saioarekin eta ja pasatuko gara apurtxo bat hegaztiak eta hezkuntzan eta kulturan, euskal kulturan batez ere nolako pisua daukaten ikusten. Beraz, esan gero arte, kaskabeltzari gordeko dut eraztuntzeko eta minutu bat emango didazue berriz ere hurbiltzeko, ja besteak daudenak denak berdinak dira. Eta berriz ere hurbilduko naiz. Beste set horretara eta ontxe jarraituko dugu. Ontxe arte. Listo, berriz hemen, zue guztiokin, orain eraztuntzen utzi ditu nire kideak, eta gu hementxe behaketarako prest, padurako hegazti batzuk ikusteko prest, eta euskal kulturan hegaztiak daukaten pisua ikusteko ere. Galderak ditut hemendik, galdera pila bat. Ezin izan naiz egon denekin. Ia beste herrialde, irantzu galdetzen digu, ia beste herrialdeko batzuetako txoriak hartzen ditugunean, ia berriro, bai, neurriak beti hartzen dizkiegu, hori bai, erastuna apuntatu egiten da, ezaio erastuna kentzen da beste bat ipintzen, eta berriz ere neurri guztiak hartu, egoera fisikoa ikusi, eta askatu, hainbat eta arinen. Gero, ia zenbat erastunketa egin ditzakegun, egun bakoitzean, hori da garazik galdetzen diguna. Komentatuko dizuet, segun eta ze sasoitan, segun ze hegazti mota jarraitzen ari garan. Badago segun batzuk, adibidez gaurko egun batetan, 30, 40 txori, izango dira, erastunduko direnak, totalean, baina adibidez, enaren jarraipen egiten dugunean, badaude egun batzuk, 250 enara erastundu ditugula. Beraz, segun eta sei hegazti mota jarraitzen dugun, eta segun eta ze sasoitan, claro. Gero, Edurnek ere esaten digu, erregetxoa, erakutziko dizuet, txepetxa erakutzi dizuet, baina, argazki ere badaukat, erakutziko dizuet hemen, txepetxanen argazki bat, bitu, ikusi. Hortxe, gure txepetxa,
Gero hitz egingo dugu apurtxo bat txepetxari buruz. Ze koitaduak dauka oso fama txarra Euskal Herriko kultura eta ohituretan. Ez dakiz zergaitik, da oso hegazti polita, gure inguruan bizidana, baserrietan, etxeetan ere, baina fama txarra daukana. Erakutsiko dizuet ere, txepetxa barik erregetxoa, zeia, hitz egin dugu erregetxoari buruz. A ber, argazkitxo bat aurkitzen dudan, erakutsiko dizuet, erregetxo bekain zuria, benetan hegazti dotorea eta polita, behitu. Noski, txepetxa baino txikiagoa, Txepetxa baino txikiagoa. 4-5 gramo izango dituen hegaztia. Eta asko eta asko iparretik etortze zaizkigunak neguan, Beraz, gelditu gabe biltzetan txori txiki elegante bat. Gauza gehiago. Gorkak ere galdetzen digu ia zenbat kilometro egin aldituzten horrelako txori txikiek. Badauzkagu datuak Ingalaterratik behitu, Alberto ere gure artean dago, baditugu datuak, adibidez, 5-6 gramotako, 7 gramotako txioak Ingalaterran erastundu eta handik 3 egunetara hementxe berriz ere berreskuratu ditugunak. 3 egun, 4 egun, enaren kasuan adibidez egunean uste dugu 400 kilometro inguru egiten dituztela beraien migrazioetan. Bai. Kaskabeltzak. Baina erakutsi izkizudan gehienak izan dira bertoko hegaztiak. Leskaria izan ezik, bertokoa bai, baina migrazioan urrun doana. Eta orain, komentatuko dizkizuet, bidalitako materialak eta denbora aurrera doa, eta gauza garrantzitsu bat, gero bukatuko dugu txepetxarekin, behitu, hor, bidalitako materialean, ipini dizuet horrelako esteka lagungarri batzuk, material lagungarri moduan, esteka interesgarri batzuk, eta honetan agertzen dira hainbat erabili aldituzuena, ikusteko nola lan egiten dugun hegaztiekin, zeintzu hegazti mota aurkitu ditzazkezuen inguruan ere, baita ere txoriak.eus euskeraz dagoen webataria, izendegia eta ikusteko, eta baita ere, guk lehen aipatu dizuen aurrera daragigu proiektu bat, eta uste dudala zuen bai eskola eta zuen inguruetan ere nahi baldin baduzue aurrera errez eraman daitekena. Proiektu hori inguruko hegaztiak deitzen dugun proiektua da. Inguruko hegaztiak da urteetan zehar daramagu hainbat eta hainbat familiarekin lanean, eta lan horietan lan horietan egiten duguna izaten da neguan janlekuak jartzen ditugu gure etxe inguruan edo gure hortuetan, gure baratzeetan, baso inguruetan, eta horrela urreratu egiten dira hegaztiak janleku horietara. Noski, janleku horietan janaria jartzen ditugu erretilu batzuk, jartzen ditugu horrelako sare batzuk, eta sare horietan jartzen ditugu janaria. Batez ere, gu jartzen dizkiguna dira kakaueteak eta pipak. Ekilore pipak. Eta gustatzen zaizkie pilo bat, eta hurbiltzen dira negu garaian hainbat eta hainbat hegazti gure etxerarte bertarte. Beraz, hegaztiak ikusteko beste aukera bat izan daiteke. Hemen inguruko eskoletan badituzte jarrita janleku horiek, eurak umeak izaten dira enkargatzen diranak janleku horiek betetzen, janariz betetzen, eta beraiek izaten dira ere enkargatzen diranak gero kontaketak egiten. Egunero badaude eskola batzuk hegaztiak
zenbatzen dituztena, zeintzuk hegazti agertze zaizkien, ze beraiekin lanean dabiltza. Komentatu dizuet lehen nola Jesus esango dut, nola eskola birekin lan egiten dugun, hemen batez ere bi eskolekin Urdaibain, Montorre eskola eta Urretxindorre eskola, musikakoa, eta Gautegi Zartegakoa, eta beraietan, beitu, horrelako jalekuak eta jartzen ditugu, adibidez hemen amilotxa, ikusten duzue, kakauetea jaten, eta gaztetxoiek egite dutena da, egunero, errekro orduan, astean denak pasatzen dira, gela horretatik, eta gela horretatik ikusten dituzte jalekuetan dabiltzan hegaztiak. Eta egiten duten izaten da, hoiek denak apuntatu. Apuntatu eta kontrol bat eraman zer dan etortzen dena janlekura. Eta inguruan ikusten dituzten hegaztiak. Oso aktibitate polita, beraiekin lantzeko, adin guztiekin lantzeko gainera, basoko eta gure inguruko hegazti hauek ezagutzeko, eta era oso erraz batetan. Informazio gehiago dauzkazue guk emandako esteka hoietan. Hemen daude esteka hauek, zueri bihaldutakoak, eta leku batzutan hortxe agertzen dira gure web horrira eramango dituzten esteka horiek. Inguruko hegaztiak proiektua, hortxe ikusiko duzue, saiatuko naiz, sartzen naizen hemendik, oso ondo. Bai, eta ekarriko dut aurrera. Hementxe ikusten duzue, inguruko hegaztiak proiektua, jaitsiko dut apurtxoa, ze orain beleak eta hasi dira hemendik bueltaka. Non dagoen. Saiatuko naiz jaisten apur bat volumena, estelan beleak entzuten ditugu. Eta hauxe da nik aipatutako proiektua, hemen ikusten duzue nola altu ardan parte, zer dan egiten duguna, zertan datzan, eta nola hurbiltzen ditugun hegazti hauek gure etxetara beraiekin disfrutatzeko. Horretarako badaukazue hainbat material, hemen ere hegaztiedi buruzko gidak, web kamerak ditugunak, eta apurtxo bat zertan datzan eta nola parte hartu. Beraz, interesakoa izango zaizuelakoan, hortxe esteka horiek zuek landu ditzazke lantzeko zuen etxeetan. Hori alde batetik. Gehiago, bidalitako materialean bidali dizkizuet, jarriko dut hemen, estekatik aparte esaera zarrak pila bat. Lagundu, saiatuko nahi zaren jartzen. Badago lan bat egindakoa gure lagun handi batek, maite galdetzen digu, ikasle kabiak egite dituzten, da bai, proiektu honetan, inguruko hegaztia proiektu honetan, egiten duguna izaten da, negu partean janlekuak ipini, eskola horietan, janlekuak beraiek gazteek eta umeek zaintze dituzte, eta gero udaberrirako abiakutxak egite dituzte, eta ingurutik jarri ere. Beraiek inguruan dituzten zuaitzetan, edo basotxoetan, eskolan bertan ere, eta horrela ikuste dute baita ere udaberrian nola iristen zaizkien hegaztia abia horietara txitak ateratzera. Eta badauzkate oso ekimen politak, adibidez, abiakutxa bat kamararekin, eta ikusteko ordenagailutik zuzenean nola hasten diren txitak, nola errun dituzten arrautzak, nola elikatzen dituzten, ekimen oso polita. Eta gainera, ez bakarrik eurak umeak, eurak eskola umeak, irakaslegoa, eta gurasoak ere asko implikatzen dituen lanak dira. Beitu, egingo dugu gauzatxoak, bazen txepetxara. Beitu.
Adibide bat, eta esan dugu, adibide polit bat izan daitekela txepetxarena, eta zer gauza landu aldiren ere, ez bakarrik ikustearekin, entzutearekin noski, astu zaiti pintzea, zein dan, txepetxaren soinua oso txori txikia, baina soinu oso potentea daukan hegaztia. Ontxe erakutsiko dutzuetan, entzuko duzuena. A ber, euskeraz daukatamen gaztelerazko hitzak daude, eta aldatu behar dut txipa, txotxin erderaz. Ordoa, entzun, Hortxe, txepetxaren doinua, doinu potentea. Berriz ere erakutsiko dituet txepetxa, gure gaur zuzenean ikusteko aukera izan duzuen txori polita, eta ikusiko duzu zelako jolasa ematen duen txori honek, ze hegaztitxo hau, euskal kulturan, eta ohituretan, esaeretan, hainbatetan eta hainbatetan aipatzen den txoria da. Gainera bukatuko dugu kantatxo batekin oso ondo deskribatzen duena txori hau. Material lagungarri hori abai behitu Maialenek komentatzen dugu modelean aurkituko duzue bidalitako material guztia, eta saiatu zaitezte, sartu zaitezte hor kuskuseatzen, ze oso lan polita dago, batez ere bertoko eskolako guraso batek egindakoa, eta bertoko gurasoek egin zutena, aspaldi, ze bertoko eskolako umeek ikasten dute hegaztiak tresnatzat erabiliz. Ikasten dituzte dauzkaten materia guztiak, bai matematiketatik hasi, bai geografia, hizkuntzak, dena, naturzientziak, eta ikasten dituzte hegaztiekin proiektuak eginez. Urtean aukeratzen dute hegazti bat, eta hegazti hori lantzen dute, baina ez bakarrik landu gelan, ez. Hegazti hori ikustera joaten dira, hegazti horiekin ikerketa proiektu bat egiten dute, gurekin etortzen dira baita ere erastuna jartzera, jarraipenak egitera, eta adibidez aurtengo hegaztia enara izan zen, baina, zirkustantzia dirala eta, beste urte batetarako segunenik utzi beharko zuten, baina badakit lanean ibili direla baita ere enararekin. Hasi urtebiko gelatik eta 12 urterarte. Txepetxa, bere garaian egin zuten txepetxarena. Bai? Txepetxa landu zuten, eta oso polita zen ikustean nola lantzen zuten adibidez matematikak txepetxarekin gaztetxo honekin, ze beraik ikusi zuten txepetxak 9 zentimetro zituela, luzeran, eta gero, ikuste zuten bakoitzak zenbat txepetx zituen, eta horrela biderketa lantzeko, txepetxak ikustera joan ziren, ere, txepetxaren abiak aurkitu zituzten, oso proiektu polita, eta beitu, hementxe, beraien baimenarekin, badaukagula, partaidetariko batzuk, hementxe, 5 urteko gelakoak, bere irakasleekin, eta noski, hegaztiak beti present eskolan. Eta hau dira gure ikertzaile berriak. Bai. Hemen Montorre eskolakoak eta noski beste nagusitxoagoak baita ere gure zentro honetan eta bereintzako beste gela bat den zentro honetan. Eta noski padura guztia eta inguruko baso guztiak ere bereintzako gela. Natur gelak moduan erabiltzen dituztena. Oso proiektu polita. Interesatuta egon eskero norbait, pasatuko neskizuen kontaktuak, eta denetarik eskola polit hauekin.
Eta bueno, komentatutakoa, Txepetxarekin lanean ibili ziren. Eta zergaitik aukeratu dut Txepetxa, ze bueno, ikusi dut, Euskara Kurdunen eta lehen komentatutakoa, bueno, gaina gaizki tratatutako txoria, ze, bueno, esaera zarpila bat daude, Txepetxarekin, eta guri adibidez etxean, kontatzen ziguten nola, Txepetxa txori txarra zela, gaiztoa zela, eta apurtxoa eta aluzinatuta galditzen ginen, ez da, zeloko txori txiki polit bat, eta baina, sinismena zioten, nola, Txepetxak ama Virginiari, tomaia, kaka egin omen zion, hori da ipuñak diona. Eta halako baten konturatu zen Txantxangorria, eta Txantxangorria disgusto itzelarekin joan zen enararen gana, eta enara ama Virginiaren gana joan, eta garbitu egin omen zion. Beraz, Txepetxa txarra benetan, gaiztoa, eta zelan da, Txantxangorria eta enara, maitagarriak. Eta hori, betidanik, umea ginenean ere, gure aitonamonek saldu digutena. Beraz, Txepetxarekin, ez hori bakarrik. Zeuden, baita ere, holako beste kontakizun batzuk, esate zutena, Txepetxa ikuste zenuenean, suerte txarra ematen zuen egaztia zela, eta kaminoan edo bidean zijoa zela, Txepetxa ateratzen zenean, egun horretan zerbait txarra gertatuko omen zen, inok ez dakigu zergaitik, horrelako fama daukan, eta gero, behitu, adibidez, hau dira Txepetxari buruzko hainbat esaera, ez da? Eta erabili daitezkenak ere, zuen umeen hezkuntzan, bai literatura lantzeko orduan, hizkuntza lartzeko, eta hemen daude, hainbeste, arranoa egan baino, Txepetxa eskuan nobe. Arranoak lumak behar, baina Txepetxak ere bai. Txantxangorria txantxate, birigarroa alkate, zozoa dela mediante, Txepetxa preso sartu dute. Eta honek badauzka beran irakurketak, ez da? Nola beti txikerrena sartzen dutela kartzelan edo kaiolan, eta hortxe handiak, gaizkile handiak behintzat kanpotik, ez da? Libre. Horrelako irakurketa desberreina ditu, eta beitu, ez bakarrik horretan, hor, Maialenek aipatu dizuen material horretan, Moodleen daukazuen materialen ere, hainbat eta hainbat dira, esaera sarretatik aparte, aurkituko dituzuen kantak ere, hegaztiekin zerikusia daukaten kanta. Totalean, esango dizuet, hortxe daukazue bilatzeko, guraso talde honek, batez ere Xavier Santamaria, guraso bat, Montorreskolako guraso batek, egin zuen horrelako bilduma bat, baina ez dakizu zelako lana, ez dakizu ez, zuek ikusten duzu ez, materialan daukazue, hortxe, esaera pila bat, lokuzio pilo bat, euskal literaturan eta euskal kantagintzan hegaztien izena aipatzen zen bakoitzean egindako bilduma, eta bildu zituen 169 euskal kanta, nolabait hegazti bat aipatzen dutena. Eta badago bat oso polita dela, eta Txepetxari buruzkoa, eta gustatuko litzaidake, zuek ere entzutea, ze kanta honetan Pedro Maria Otañok egindako bertso batzutan Xavier Letek kantatzen du Txepetxari buruz. Eta kasu honetan ere, pentsa, Pedro Maria Otaño 19. mendean jaiotako bertsolaria da, garaiarietan ere, Txepetxak ez eukan fama txarra eta txori txartzat izaten zen. Bitu bakarrik Txepetxarekin zelako joku ematen duen, eta, Txepetxarekin esan duen moduan, enararekin zer esanik ez. Txantxangorriarekin, hainbeste eta hainbeste joku txoritxo batek ematen duena lantzeko,
gauzak lantzeko. Eta esan dakoa, nik uste dut txepetxaren omenez, eta gaur zuzenan ikusteko aukera izan dugunez, entzungo dugu abesti hori, eta fijatu zaitezte zelako deskripzioa egiten duen, joan den mendeko hasieran idatzitako bertso hauetan. Hortxe da, aber gustatzen zaizuen.
Bueno, espero dut gustatu zaizuela, ezta? Behintzat, txepetxari buruzko deskripzio primerakoa. Gure euskal kulturan eta kantetan agertzen zaiguna. Esandakoa. Material itzela daukazua, horrelako gauzak lantzeko, eskolan, familian ere, zergaitik ez, eta horren moduan hegazti pilo batekin. Ze hegaztiak, azken finean, lehen esandakoa. Horrela hasi gara saiotxo hau, gure inguruan oso erraz ikusten diren animalia direla, eta oso erakargarriak, dibertsitate handikoak, disfrutatzeko aukera ematen dutenak, eta gainera, gauza bat bukatu aurretik esatea nahi dudana, hegaztiai buruz badago jendea asko dakiena, bertatzuk esain beste, batzu gainera hegaztiak, badakite existitzen diala. Bueno, sin más, beste batzuentzako hegaztiak gustatzen zaizkie jateko, adibidez eiztariei, ez da? Edo hiltzeko. Bueno, niri ere hori askoa jatea gustatzen zait. Baina badago beste jende bat, adibidez, nifu nifa. Beste batzuk fobia ere diotena, lumerieta, ezagutzen dut jendea, daukatena. Baina hori bai, badago gauza bat, hegaztiek egiten dutena, gauza pare bat, hegaztiek egiten dutena, eta nik uste dudala jende guztiari gustatzen zaiona. Lehenago eta behin, libre izatea, leku batetik bestera ibiltzea, eta noski, bidaiatzea eta leku berriak ezagutzea. Imaginazioan bada ere, pentsatu, hemen ditugun hegazti hauek, adibidez, enarek eta zen nolako bidaiak egiten dituzten eta zen nolako herrialdeak eta ezagutzen dituzten. Zeruan kilometroak eginaz, leku batetik bestera, milaka kilometro egin eta berriz ere hurrengo urteetan gure baserri inguruetara eta gure ingurura hurbiltzen direnean. Eta nik honekin gero arte edo esango dizuet. Espero saioa gustatu zaizuela. Gauza pila badaude orain dino kontatzeko eta esateko, baina hor dauzkazue material batzuk ere zuek etxean landu ditzazkezuenak eta zuen proiektu berrietan landu ditzazkezuenak, eta gaurkoa ez da izan hegazti guztiak eta hegaztiak ikasteko betear bat, ez? Oinarrizko gauzatxo bat izan da, dan hori sarreratxo bat, eta aber, zeu zer sartu zaizuen, afizio politonekin hasteko, ez da? Esan dizuet, ez da gauza askorik behar, ingurura atera eta disfrutatu belarriak zabal-zabalik, begiak zabal-zabalik, inguruan dauzkazuen hegazti horiekin. Bueno, inguru osoarekin, baina baita ere, honekin animali bitxi eta politauekin. Beraz, nik animatzen zaituztet, honekin jarraitzeko, eta benemetetan, edo zein informazio gehiago behar zian eskero, edo nahi baldin baduzue, ze proiektutan gabiltzan, eskolekin zelako proiektua ditugun, ikusi, hainbeste dira, eta horrela laburbiltzeko oso zaila da, baina interesatuta baldin bazaudete, komentaten dizuet. Iñigo Arasori Barri jarri kontaktuan nirekin, edo Maialenekin, ekoguneakoa, eta nik aldudan guztian lagunduko zaituztet. Beraz, gero arte eta bezarka handi bat, dan hori, eta hemen izango nahi duzuenean, Urdaibai Ber Zenterren. Gero arte!